Kaixo, gaurko errezeta da ate magret bat egingo duguna eta probesteko jarriko dugu azalore saltza bat. Ere bai jarriko dugu platerean kuskus bat azalorerekin egina. Horretarako egingo dugu azalorea zehetu eta salteatu pixka bat beste barraski batzukin eta hori izango da gure gaurko platera. Hasiko gara ebakiak egiten azalean. Horrela jarriko dugu sarteginean eta hasiko da askatzen errazagoa grasa hori. Orain botako diogu gatza eta piper txuria, jasuntan, bi aldeetatik. Eta jarriko dugu sarteginean suabe-suabe, bale? Bale, orain egingo dugu kuskusa. Horretarako lehenengo jarriko dugu pozatzen sartegin batean tipulina pixka bat eta azenarioa, bale? Bale, beste alde batetik hartuko dugu gure azalore gordina eta raiatuko dugu ere bai, pixkat lortzeko kuskusen forma. Horrela badugu, semola bezala, baina barrazkia. Eta horrela geratzen da, bale? Pixkat, hau da behar dugun testura. Jarraitzen dugu koipe pixkat kentzen eta salteatuko dugu bitartean gure azalorea. Horretarako, badugu ja azenario eta tipulina sartegin batean eta botako dugu komino pixka bat, piper rauntz pixka bat, pistatxo batzuk eta azalorea eta gatza, bale? Bale, orain azalore saltza ingo dugu. Horretarako, botako dugu azalore pixka bat hemen. Gurina, gatz pixka ere bai, piper rauntza ere bai, eta olioa ere bai, bale? Eta ongi berrindu. Kuskusa dugu ja prest, eta horrela geratzen da. Bueno, atea dugu egina azalatik, ja, kurrustari geratu da eta ondo. Eta beste aldean gordini dago, bale? Beraz, oraina falta zaiguna da, beste alde honetatik egitea. Bueno, 5 minutuak pasa dira ja, eta moztuko dugu atea. Eta jarriko dugu ja platerean. Horretarako, lehenengo saltza pixka bat. Gure kuskusa. Eta ate busketak. Bale, honek behar du gatz larri pixka bat, eta zebollino pixka bat, eta prest dago ja. Hortze gure gaurko platera, azalore egosi batzuk probesten. Ogon egin,